Ongitorri dan hori, hauna, 107.0 FM kanoneko puntetik mundekako gasolinera arte. Gaur sorpresa txugaz datoz. Amentakotaz gonbidatu bi. Badakigu udaletxeko jenti guztitzen dala bai honi ogizo guztiko dizantza hemen. Programa txubet gatoz presentaten onino ganera estako izen ipez. Gentiri tarti emoteko era batera edo bestera zurrumurrorik esortuteko. Ez juen Facebookeko eskin ilunetara bertara kejaten. Hemen itxuki dago zu horretarakota. Bueno, ba eureka aurkeztuko diez, hauntxe minutu gitzizen, eureka salduko dabie zertan datza ameko itxukirratiko irratsaio barri hau, da nik ustot balea garrize esango dala. Aur gu ez eurekaz. Eskerrezko idaku, Nadia, da beran eskerrien, Xabi. Egunon? Egunon. Ja, konta gure entzulegoari, zetan datza, hau, ze lan jungo da irratsaio barri hau. Bueno, dakizuen moduen geuretzako oso garrantzitsua da parte hartzie, zuek entzutie, zeueka segotie, eta erabiltzen dugu zen hainbeste herramienta, pentsa dugu, jake itzukirratia geuri eta geuri edala, hemen beste foro bat ikiritzi. Geure helburue da foro bat, barri bat, hori irratiko saio barri bat sortu, eta haulan zeuen ideiek edo zeuen egonezinek entzuteko eta erantzuteko. Bai, a ber, guk udaletik segiten du, itxukirratia, segiten du, zapurete, herritxarran kejak, eta ikusi du behar izan bat badauela, ez da, apurbete distantziz egoten da askotan, erabakitzen dizen gauzek, zeitxik erabakitzen dizen, eta herrizek zeitxik pentsatzen dauen, edo bakotxak hitzen dauzen konjeturek, eta esan gendun, guretzat hasikera batetik esan gendun parte hartzi importanti da, gentiegaz hartu monetan egote importanti da, askotan pentsatzen du, ja komunike du, da gero jostezak konture, ez esan neiku. Orduan esan du, igual olako programatxu betokitxie, gentien dudek edo keskak edo zer dan, ez hartxieko beste volumen bat, horretan Facebookeko leko ilunetan, ez hartxieko hori... Alan esaten dugu, sabi, azkanien batzuk bola itzen diez itxitzen dizenin da. Alan da, eta ez itxitzeko boli eitzen babitu. Geu gatoz, aukera bat emon daigune gentiri preguntek edo kejak edo keskak directamente ditxeko eta guk alizatie aklara, eta igual, ongo da, situazioaren bat inozune, ostra, igual, honet inona egizea da, eta igual zeusar modifikio diko da. Lehen lehoko pausue, hauri guzan du esati, no etorri arpimon da ikusia. Gainera ikusten dugune da, guk alegin berezi bat egin dugu adibidez geure sare sozialak eta beste foro batzuk sare sozialak ondo hornitzeko eta informazio zuzena eta momentuen egunero dauz berri bat edo bi geure sare sozialatan. Egize esan da, momento batzutan igual ezara aiegaten edo buluek sortuten dizela. Eta buluek oso errez hornitzen diez eure bakarrik. Orduan, apurret horrek gauzek ekiditzeko edo, arpi emoteko edo zeuk esan duzun moduen bustitzeko. Amen gauz. Oso ondo, eskertuten txutie, tortie, da tarte bat tarte bat gizau gehitxutie, zeuen lanpostuen dako zuen behar izanari. Bale, da programi antxe gauz sortuten zeubokaz, zelan ze dinamik hartungo daue etorko zeri, hien behin bako zuen etorteko aukerie? Edo behar izan dagoenien.
guk pentsaten dugu hori apurbet, zeuek azaduztute pentsako dugu. Bai, egiz esan da, higien behin ondo topaten dugule, ze beti dauz, hiru gai garrantzitsuek hile bakoitzien. Lehen ez dut esan, gaur hemen gauz sabietani, bai, hau forue izango da, udal ordezkarizekaz berbaitzeko. Igual, momento konkretu baten, eta segun eta ze gaizek jorratuten dizen, beste ordezkari batzuk egongo dizela. Ondo, jente barri zebe ikusti jaden ditzuken. Vale, behar izan aklaru dau, dinamiki jungo gara tarteka salduten, aste hartin bebai, galdetegiz egongo da, eta gero beste kanal batzu be badau, zeolako behar izanak dauzenien, badau beraz erazuteko aukeri bebai, ez da, zabala hau, da udaletxetik olako urteten dauzen albistitarako herritarrak beste erramintze dako eskuragarri. Bai, txorduek hartzien dauk eugaz, adibidez, nik guenetan hartzien dut, nadiak martitxenatan. Da zena zuzie, beteta? Bai, beti ez da? Nahikotxu. Eta horre, konstiente zamigara bai, gauze batzuk, dauzela geure esku guztiz, beste batzuk, ezebez eta beste batzuk aldaneinien aldu lehin injer lagunduteko edo gauzetanak ez dauzela udalan esku. Vale. Kanalak zabaldukuz, gaurkuen gaur tertuleke, bota txati orain dela ordu gitxi, eta bota daue portuko horreri buruz. Bai, herritarrak badako aukeri bederatzi laulau, 3 bederatzi 2 5 6 zazpin, WhatsApp ez bota audizue edo idatziz. Eta tarteka, eurek udaleko ordezkari horrek etorri baino harin hau, zueko kingo zuie, zeuen protagonismo ebe bai, audizoz edo idatziz botateko. Bederatzi laulau, 3 bederatzi 2 5 6 zazpi, izeniko nino txagagu imingo ez da, zeue pentsa. Udaletxin pentsa tarte honen... Bota sumarroi beste eskinera. Gapurtzu beti informala esateko, zeue pentsa izena bako zui erramintxek izaueta. Portuzarra aldatuten due. Goiden moraldizetan, elkarbizitza arazuek sortuten diez trafiku eta oinezko erabilerin artien. Portuzarra berminontxat balizo handiko gunie da eta danon artien zaindu eta gozatuteko espazizu esatiko du. Hauri dalata, ibilgailuen zirkulazioe mugatu ingo da. Datorren barikotik aurrera, ordu batatatik atxaldeko 6-etara, sarratute ongo da trafikue Portuzarra sartxieko. Asteburuetan, jaiegunetan eta sasoi berezizetan. Aste santu, gabonak edo ude sasoien. Lehenengo kopazien, ezizek erabiliko diez sarrera kontrolatzeko. Eta aurrera hau kamara bidezko kontrol sistema jarriko da. Horrez gain, trafikoen antolaketa hobetzeko asmoz, rotonda bat margoztuko da liburutegi aurriek. Ibilgailuei buelti emoteko errestasunak ematekoz. Udetik aurrera eta goi denboraldirako baimen sistema bat ezarriko da. Horretarako, bai, portoko erabiltzaileek eta bizilagunek izena eman beharko dabe beratzen. Apirilen 15-etik ekainen 15-era. Portuzarra danona da, gozatu dezagun alkarrekin. Hasiko gara tarte honetaz. Azkaningoko udaleko bota zuien albiste hau. Bermeoko udalak Portuzarraen oinezkoen espazioa eta izialde indartzeko neurriak jarriko ditu martxan. Eta dinoie, datorren barikutik, martxoako 27 gaur, bai hau, zapatun zauzitzen zuten atxorik aurrera, trafikoa mugatuko da ordu batatatik 6-etara. Aizia, batzutan kosteitzen da, neurri bai honek izbarrizek. Bizikidetza eta inguruko jarduera bultzatuteko. Eta noiz esango da? Lehenengoko martxuen 27-tik, esan du moduen, apirilaren 12 bitxartien. Egunero, ordu batatatik 6-etara itxitxe. Horren, zeuen semala gabe portotik tranquili biltzeko. Aste santuen, ude sasoien, ekainaren 15-etik, irailaren 20-ra, gabon sasoizen. Abenduaren 23-tik urtarrien 6-ra eta jaiegunetan ordu batatatik 6-etara. Urteko asteburu guztizetan, bariku zapatu da domekie ordu batatatik 6-etara. Ia, konta Nadia, nondi datorra hau, ze itxik eta bota honen azalpen guztize edo bentsete garrantzitsuena. Bai.
gaur, esan duzu moduen gaur azten daia, lehenengoko fase baten, hau, Portuzarren oinezko espazioen trafikorako zarratutea. Hau nondi datorren? Hau orain dela urte pilo bat, gabiltzez honegaz landuten, eta kostadazku ona ailegatie asko. Zeitzik. Alde batetik, portoko erabiltzaileek asko gara. Oinezku juten garizenak, ostalarizek, bizilagunek, hor badauz lonjadunek, lanitzen dauzenak hor, amarristak, eta bar. Eta normalean, neguen eta astegunetan, bizikidetza oso ona da eta ez da arazorik. Batzu zuten dizkotzez, beste batzuk oinez eta hor badau. Bai gero badauz beste sasoi batzuetan hori bizikidetza ez dala ona. Asteburutan hori zibel ez da. Efectivamente. Asteburuetan eta zelan ez orain aste santuetan, zelan ez ude sasoien. Orduen hor, momentu batzuetan, badauz, momentu batzu ez dizela edo arriskutsuet dizela. Orduen hori, horren asmugaz, eta hori ekiditzeko hasi gari zen hau lantzen. Hau non lantzen da? Lehenengoko momentuen erabiltzaile guztizekaz. Batun gara danakaz, zelan, zer, eta danok entzun doguz. Bai, Portoko udalkontseilu eratu zanien, hor erakunde guztiak dauz. Portoko erabiltzaileko erakunde guztiak. Eta hor, punto moduen hau erun dugun. Egiz esan da hor, aho batez onartu. Ez da udal kontseilue, ez da erabaiki horra, bai egiz esan da hor, erun dugule lehenengoko hau punto moduen, eta danok egon digez ados. Zeitzik, ze hau, elkarbizitzaren edo bizikidetzaren honek arriskuek danok ikusi doguzelakon. Hori, kontuen hartunde, hasi garien honegaz martzan. Gaur azten da, zeitzik aste santue, asteburu honetan azten dalakon. Bai, hau honek lanpotolo bat dakar atzien eta urte askotako lan bat. Hausnarketi. Bai. Fase 2 egongo diez, hau erabakizen aurrien. Fase bat gaur azten da, eta izango da ekainaren 15 arte. Zeitzik fase 2, bigarren fasie total desberdina izango dalakon. Lehenengoko fase honetan, ezizek jarriko diez. Orduan izango da apurbet, kaserue, hori egiz esan da. Eta eta merkibe, bai, apurtxuet, no? Gero beste sistema horrek erungo daudirotxu, bai, montatie. Bai, denborie da dirue baino gehiago erungo dozkoena. Aproba dakitzeko edo. Fase honetan ezizekaz jarriko da. Orduen, ordutegi horretan bai zarratute egongo da eta non hor sartu behar badan, ordu bat atatik zeiretara, pentsatzen dut esan dutela, bai espadan errepikatu ingot, ordu bat atatik zeiretara zarratute egongo da. Aste santuen egunero. Bale. Urgentziren bat egongo badan, hor, ez da egongo arazorik, deitzuten da udaltzaingori 092 eta baimena okingo dauie hor sartzen. Ja, neukingot urgentzizena. Bitu bai, 55.000 euroko kotxe bat erosi dut, eta gudot portoti pasa danak ikusteko zelako kotxasu dan. Aldot pasa? Ez. Ez, bai badauz. Aldiez egon hor badauz bizilagunek, ostalarizek, eta, alda pasa. Bai, printzipio zeo zer pasaten badan, hori, beti egongo da aukerie, deitzuteko, euren matrikulien moten da, eta listo. Bai, garrantzitsuena da, fase honetan, eta erabiliko dugule da, baimenak jasoteko. Kontuen okin behar da, ekainaren 15-tik aurre, eta hori jazabik azalduko daue ondo, zelan funtzionako dauen, baimendute egongo diez batzuk. Nortzuk egongo diez baimendute? Lonjadunek, ostalariak, bizilagunek, amarristek eta kirol jarduerak. Horre hitzen den... Piraguiztek eta horrek, bai. Bai, arraularizek eta bar.
Horrek gitzi gora bera, aldiez aiega 600 eta 50 zehaztute ondino ez dako guz, bai hori da, geure lehenengoko hausnarketia egin dugu zen zemat baimendutea aldiez egin, Vale. egon, parkatu. Orduen, horrek danak, berazetik edo egoitza elektronikotik joan behar dira, beran dokumentazioa eta zelan, hori demostra, eurek hor bizi dizela, eta bar. Baimenak emoteko. Eta gero, bigarren fazien, Bai, a ver. Bitu zando ditzen da bien, Ez diez Julian Jantzi eta Dailaski Serrano, bai, neko ondo, Compaine tratados. Bota, Sabi. Ez, bueno, a ver, nadiak esan dagoen arire, askanien, beratinen moduen, ideie danoko kintxu argi, eta harinoko legealdizen be, idea batzuk egon diez. Gauzie da, idea bat aldara esan, Portosarra, limitein bide trafiku Portosarran. Vale, gero dator, zelan. Zehor sartzen gara, Bermeoko udala, EKP, Puertos, Amarristek, profesionala bertan dozenak, berak haitzetu dauzen kasuistik edanak. Eta hori, zelan hasi engranaten. Horretarako, guretzat, gatxena esan da, formie emoti oneri berak esan dagoelez. Bai. Eta horre haitzi plantieduz, bi fase. Hemen denporan, Puerto segia okitzi zauen berane kamarak entradan, eskatuten gendun horren zezinue, bai, klaro, portuetako bai terrazak, bai trafikue hori, ez da udalan kompetentziz. Umiek, txakurrek... Bai, horretarako udalak eskatu bitxagune lela uda eta horretako akordo batera aldu ginen Puerto Segaz, eskatuteko la concesión del gestión del tráfico. Ze bestela guk ez daku inongo kompetentzirik hor. Horretanak denpora bat erundozku eurekaz akordaten, eta lan esango da, nadeatino moduen, alkatitino moduen, da lehenengoko pausue eingo da hori bategaz, baia bategaz, era rudimentaizo baten. Bueno, txikot bategaz, bale, izango esan, bermiotarrak esan da. Ondino gizau. Bai, guretzat, importantiena zan, espasatie barriro, azte santuro pasaten zan, imagina. Bat atorrela, tortilliek dieselan guztu hartu ondoztela, bestik ez da izer... Txakurre, umie, prozesinue, motorra... Non hori txotxola kotxiek, dana, eta kaos bat, ez da? Segure orografizen punto klabe bata herriko aparkalekurik handizenetariku bertan dagoela. Bueno, hori realidade bata, bai hori limitein bidu. Eta igual ez du lortuko, eta gu konstiente gara, igual ez du lortuko dana subsanati eta bai lehenleoko pausuek auri importantziz dago. Ja, hasi garizela, lanin gauzela, engranaten hasi garizela, ja, sistema batzuk, eta pres gauzela adaptateko. Eta hori jentik jakin bidau. Osa, importantina dela, ja, hasi dela prozeso bat. Eta gero ametik, hemen egongo izela, itxukirratian. Ondo pasaten. Lehen esan duen moduen. Eta horre gauze da nakitzen bai, azalpenak emoten zauzie, da, etorko daiz kasuistikek, eta beti izaten du, gobernuen batxarren bai. Osea, hemen burua usten du, jakitzeko ia zehongo da zesta nongo, bai, ametik kanpora betorko daiz kasuistik ez berdinek. Da hori dana, zuzie Facebookera, eta ikusten zuia, ikusi duten moduen neuk. Pero bueno, no hay cosas más importantes que eso. Venga, aurreri kontesta, gudagoenak. Bai, por supuesto. Claro que... Da zin zuek zeuzer egin trampegaz, edo gerrie, edo mundu soluzionala. Ondino ez, en vez de portu zarratu. Bai, elanien gauz, horretaz bai. Vale. A ber... Galdetek izedaku, Bai, guzuinarako. Oso, a ber, esan duten, sabik esan dagoen moduen, bigarren fase horretan, ezartzen gari zenien, kamera sistema bidez egongo da hori kontrola. Horregaitzik hau da lehenengoko fasi. Geuretzako garrantzitsuena da, jentia azaldutie, badakigule aldaketa bat datorrenien, batzuk superposik egongo dizela, ez da beste batzuk euren zalantzak eta egonezinik egongo dizela. Horregaitzik lehenengoko fase hau oso garrantzitsue da. Ez badogun zarratzen fase honetan, ez doguzakingo bigarren fase horretan baimendute dauzen kotxe horrek guztizek, nahiko badizen, errealidadi zein dan, benetan honegaz ekiditu itzen badogu zen hori trafikue, benetan hori ordutegize badan eraginkorra edo laburtu egin badan edo lusatu, beste batzuk baimendu egin behar badizen edo ez, horregaitzik oso garrantzitsu da esan dutena fase biak.
baie, nik eskatzen dotena ametik da, mesedez, lasaitasune, tranquilidade guztize, eta nonor momento baten, hau errealidade honen barruen edo horrek baimentute ez dauzen pertsonen artien, nonok ikusten badauen benetan, kaltetue izango dala, lasaitasun guztizegaz, beraz erazuen, beran arazue azaldu, eta guk teknikarizegaz aztertuko dugu, eta baimenak emon behar badizen, edo baimen horrek balusatu egin badizen, arazo barik egingo diez. Oso ondo, bueno, tema garrantzitsu da, arpize emoten etorzarie, bustizarie, emongo txaguera informaltxu bedue bai oneri, humorigaz eta lasaitasunez botazule zeu nadia itzeko. Preze geure tertulekidin galderak entzuteko? Dale. Ia, baguz lehenengo guaz. Zelan kanpontarrak ukingo dauen. Orain ingo dauena zarratutan antzak, ni akordu nau, nik onduk uste dut. Bai gero, kanoa batakonak, pagadauena X dinero, eta getxo portugaletero erandizun bizidena, arekukungo dau azezue kotxe bizintzak. Eta ni bermeon pagaten dutena, licentzize de circulación, permiso de circulación, izen doztie aurten 111, nik ez dut egungo deretzorik. Txastoto paten dut. Bale, erantzune, alde batetik kanoak eta hori kirol jarduerak horrela ez du, ez da kanoa bat badakozun eta sartzen zara. Kirol jarduerak diez, geure portuen kirol jarduerak eruten dizenak, adibidez, arraunlariak. Horrek okingo daue, baimendute, zeitzik, euren entrenamientuek eta barritzen dizelakon portuen. Egaluze bat, adibidez, horrek diez, desberdintasun dakoienak. Vale. Ez da nik dakotelakon kanoa bat eta nahi dut portora sartun eta al izango dut. Eta gero hori kanpotarrak eta barrokuek eta, alde batetik bermiotarrak beste gune batzuetan ez gara sartzen ez badakosun baimenak, adibidez aldezarrien, eta ez da ezer pasaten, ze hori da aldezarrie apur baten babestuteko, ez da, hemen ikuspuntu bardinegaz egiten da. Da gero aldalazun moldatuten gauzie, segun ze behar izan, de repente bat ozen 16.000 pertsona kanoakaz zeus erringo dabe, bai? Bai, edinot. Ulertute, Ez, bai, egudot esan, lehen esan duten moduen, gitzi gora bera, baimendute egongo dizenak, diez, 600 gitzi gora bera, ondino ez dako guza ez dute ondo, bai, hortik, bermion ez dausenak erroldatute oso gitzi diez. Bai, adibidez, ostalari bat espadauen bermion erroldatute etzagu itziko sartzen berankotxigaz hori behar izan abadakon. Orduan hori ikuspuntu edo bermiotarrak bestiek apurbetor jeusitzen da. Aztertu nire bai, no? Hemen badaue, Hilario esaten dauen hor, azkanien helburu uste dut, lehelau da, lehen esan duen helburu, no? Helburu da, horregoten dan masifikazioe punto konkreto batxutan, edo epoka konkreto batxutan, hori bajatie. Ze horrek ez tozku itxitzen, bakotxak perfil batxutakoz. Ni portuen bizi nahi. Baera berien, gurasu nahi, 3 urteko ume batena. Eta orduen, kasuistik ezberdinek ezetuten zuz da. Nire guztako lekidaz, nire umie zibiltxie kontuzkotxigaz kartera bat ezatilez zapaldu ingo txuie. Eta beti goti holan. Edo horra duzenak disfruteten gure portuen, beste erabatera disfrute da iziela, Euskal Herriko portodanatan pasaten daliz, no? Eta hemen masifikazioe bajati da helburue, eta kontuten okin bidu injustizizek aitxik berbetan hasten gaizenien, hemen berape baki, danotakigu, hemen dauzela kompetentzi konkreto batzuk. Eta horregaitxik, egin jiez, konbertsazioek horren danan artien. Hemen dau EKP, eta EKP-takoz beran erabiltzaileek. Hemen dau puertos, eta puertosetakos beran kompetentzizek. Hemen, leko danatan pasatzen asku bardine, zeitzik, beste gauze injusto bat esango lekid eta gu horbe bai lanien gauz, da terrazak. Terraza batakona portuen gugaz, udalagaz, ez dako zerikusirik. Portueri pagatentxo, puertoseri pagatentxo, eta terraziakona puertosen 2,5 bider gehiago pagaten dau herrizen terrazidakonak baino. Ze beste tarife batxutan mobiten da. Eta horre bai beste debate bat altxako lekizu bai, klaro, guguzen maizetara,
ekapek dino, bale, nik masifikazioe ondo topaten dozuek hori kontrola gure izatie, nik erabiltzei batxuta gotez. Nik erabiltzei batxuri kobra itxitzatie X urtien, eta mesez bermatu bitzatie zerbitzu minimo batzuk. Orduan guk esaten du, zelan bajaten du masifikazioe? Guk pentsaten du lelau, kenduku zen turiste danakaz asko igarko dala. Eta gero, jungo gara fineten, nori gizau itxi, nori gitxi hau, ordute gizea altza, ordute gizea baja, bai lehelago pausuen importantzize, ustotan dize dala. Bueno, eskerrik asko Ilaski Serrano eta Jantzi, Nadiari eta Sabiri, etortik gaitxek, irratire, arpizemon, busti, improvise, eta ia zelan duen irratsaio hau. Geratute datxue pendiente izena emoti zeuek irratsaiuri. Momatxago. Dako zuien lan guztizegaz, beste txubet gizau, ez da, txarto, ez da? Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko benetan. Venga, haupa bermio, ondo segi. Agor.